¿Cuántos años llevas diciéndome que vas a venir a correr? No. ¿Cuántas veces me has dicho que vas a correr para dejarme en cero? Yo estoy esperando, cabrón. A ver, para que los primeros lleguen como tú que lleves ahí el premio, tiene que haber gente que lleve más que ellos. Macho, todos no pueden llegar a los primeros. Sampai salah. Bos minutu irabazi dute lehenengo bira zizkiaure batean. Aurrera azero gehieta panekatekako txirindularia izan dugu. Eta buruan, txirindularia bera dago lehiatzen Euskadi Gazzauntik Itzainetan hogeita panekaren artean. Eta Leheta bezeko hirukotea hitzen Mateira txilindularia eta azten pedagoika maneko elezatia lidetak Zubiara gaurren postua pasada Bueno, estamos luego, ¿no? Sí. Eta aztentoa egiten segundu gauta aztenko prozesuna izango zelizionazaia izandakoa zeiak dizilabatu aztenko prozesuna izango izanera bostutan erite eta afizionatu nahian eta 2014 berriro marzo kategorian Bila undian arte kontuak atera dira. Baina esan bezala berriro minutuko lasterketa bezala daude.
junior ere izango da, amaika laguntzera, zabilanetari zerren zaio, gero emakumeak eta gizonezko dira, hemen dira, lehenengo itzuli handiak etetzen lasterketa, Guruzen, Mostor, Lamaos, González, y Ismael Castro, Marcel Ferroico, Txekularia, Iván Santaro, Castro, González, La pedrada, ¿quién sabía que era una pedrada? Cuando me montó la bici, ya sé lo que es pensé que sí, no, pensé que me había alguna rueda, digo, vaya ruedazo que me han pegado. Hasta que fui a bajar la bici, que hubo un obstáculo, fui a bajar, hostia, no podía apoyar la bici. No, pero bici, nada, vais al médico, a ver, dale para verle, Horretxe laugarreko zuan eta Oskar Pina eta Adolfo Martínez Zuralian horiek dira lehen dabeziko seirak edoak igarotzen eta bezala lehenengo ditua Master Geroi kategorikoa eta hor txekuso dugu Oskar Pina eta Francisco José Plaren arteko lehia. Si paro, no voy a correr. Y si me demora, tampoco. O sea, Lau dituzko gorrapan dituzte, 4 vueltas más al circuito de Gorre. Y estaban por la vega bien, nosotros a los putas nos sacaron detrás de nosotros. Amaika minutuko lasterketan daramatzaten. Helmuak igaro diren unean. Amabitxekulari pasadira Santiago Prat. En Oñati tienes 2 tablas. Amabigaten hori. Ikusten dugu. Berroita marrekoen artean, Jose Antonio Mazaira. Abiateko, txekulari elkarteko. Se ha arreglado el tema del máster. Ikusten da, ama, Gonzalarekin solitu. Berroia igaro da. Amodosaren postuan oraintxe. Gora beratxua. Igorreko hau. Ikusten dugu, batik igaro zen nola. Zalai Andoran, malda igaro bat duten eta oraintxe mugatik igaro zen Andoni Gatzira, Master Berroita amateko lidera. La Argentina, oraintxe mugatik igaro zen. Argentina orain jakaian igaro dena, batzuk deratuago. Eta esan bezala, lasterketa Castro González, asteasun bintalatzen zuen Asturiarrari eta hirugarren postuan José Carlos Maceira. Cámara 4. ¿Cómo están? ¿Han estado? Castro González, bigarren postuan igaro den txirrindularia, Master Berroiko eta bera da Euskadi Bastarreko Itzaileko lidera, eta Asturiaka egokia dibiltzena oso munduko kopan ia proba ikutan hirugarren postu lortuko momentuan San Johanen errepideko proban eta gero lortukoan Austria oso ona lortutuen. Orain dela gutxi Masterreko moleko txapelketan ibili da Castro González. Eta honetan bigarren postua mazetu du Ismael Castelleraren atzetik. Master Berroita amateko artean
euskalduna alboatik igarotzen. Eta hori gamateko artean, Oskar Pina, Adolfo Martínez, biak iari alkarekin lasterketa buruan. 30 segundu beranduago igago da Ángel López, Javier Soriano, gurpilan zokala. Esan bezala, 32 segundulariak eman dute izena gaurkoan masterreko lasterketan, 19 bakari irten dira, 19ak jarritzen dute lasterketan helmugatik igarotzea, Luis Ematen izan da azten sailkatua. Eta guztira bost itzuli emanako dituzte, lau helmugatik igaro diren momentuan, eta berriro ere pasatzen direnean hiru izango dira. Pentsator, lasterketa burua ez dago aldaketarik. Ezrael Castañeda 6 minutu eta 33 segundu ibilbideari itzuli ematen, Castro González bigarreko postuan. 8 segunduko aldea bi lehenengo txirrindularien artean eta hirugarren posturako tropeltxo bat ikusten dugu. Hementxe tropeltxoa buruan Jose Carlos Maceira, Francisco José Pla eta Oskar Pina hogeitamarretan lidera. Bi segundu atzerago Adolfo Martínez, hamore Master 30 kategorikoa. Francisco José Pla, Valentziara daukagu 50 artean lidera. Ez dago jarraitzaile ere une honetan. Beraz, ez dago aldaketari bigarren itzulian lehenengoan bezalaxe jarritzen du lasterketak. Lehenengo bien artean tartea pixka bat handitu egin da, baina berri jarritzen du lasterketa. Ikusten dugu Oskar Pina nola hartu dien aurrea Francisco José Pla eta Jose Carlos Maceirari. Pina 30ean liderra da bera. Horretxe, Vicente Maxi helmugatik pasatzen Amezagako txapeluna. Berak lehia dauka elastikoa nork eraman etxera Castro González eta Vicente Maxi artean Master berrogei kategorian, baina momentu Castro Gonzálezek darama soinean eta ez irudi utziko duenik. Santos Macaira ere bederatzearen postuan. María Martínez gurpian pasada. Eta Master 30etan podiuma betetzen Ángel López horrentxe 11. postuan. Ikusea gaurko honetan Igorren adinez pixka bat zartxeagoa direnak haurekin doatzela lehena beltzeko diru sailkatuak Master berrogei kategorikoak dira. Laugarren aberiz esan bezala Espainiko selekzionatzailea izan dago Francisco José Pla Valentziaka. Plak bostetan irabazi zuen Espainiko txapelketa. Lehendabizikoa 89 urtean Manresan irabazi zuen afizionatua zelarik. Gure urtean 80ean Getxon jokatu zen Espainiko txapelketa, Plak irabazi zuen. Eta gero 85 arte ez zuen berriro ere elastiko izan zen.
Zamoran jokatu zen Espainiko txapelketa, Zeplak irabazten zuen bere hirugarren aurrerantze, eta gero bataian egin zituen 88 eta 89an Korrales Segurena eta Polino. Eta horrentxe, Andoni Gartzea Oñatiaga amasieraren postuan Master 50etan liderra, Euskadi Basque Country Challenge jokako lidera igaro da, endoratik, bere tantzen atnezagan lehen bat izango postuan, baita aurrekoan azteazun ere, irutuko badira challenge hau betetzen dutena, lehen bat izangoa Araban, bigarrenak Gipuzkoan eta Bizkaia Migorreraino edo bera Euskadi Basque Country Challengea, bukatuko da, bera zatigoa zentzu izango diren bukarako txapeldunak, baina momentu general virtuala Andoni Gartzea Master 50ekoen artean txapeldun, Gastor González ere bigarren postuan lasterketan eta lidertzari eutsiz, eta Master 50 kategorian Adolfo Martínez, Biazbaixa zaldeko txelindularia. Segarren postuan, Master 50ekoen artean bigarren egaro da Adolfo Martínez ermugatik oraingoan. Bi segundu ateatzen duzio Oskar Pina bere kategoriko lidera. Esan bezala Adolfo Martínez asteazun irabazi zuen eta gaurkoan bera da Master 50etan 1000 segundugatik bigarren postuan doana, bera gauzak aldatzen ez badira, berak eramango du elastiko antxera. Negativo. Eta herri ondu Izrael Kastainia utzuli ematen. Minutu eta erdiko aldea pasa dira. Hiru itzuli faltatzaile eta hementxe berriro ere lasterketa burua, 2 bueltas bi itzuli lasterketa buruari, Israel Castañeda 6 minututa erdiko itzulia, 3 segundu azkar hauetak pixka bat gerturatu egin zaio Gastor González, oso itzuli dotorea Gastor Gonzálezek egin duena, biak denbora berdinean 6 minutu eta 30 ez zaio gerturatu beraz, mantendu egin dio Asturiarrak. Eta azkeneko bi itzuli hauetan, azkeneko 13 minutuan ikusiko da, nork eramango duen igateko 40. edizioetako txapela, 3. postuan aldaketa egon da, 3. postu honetan, Jose Carlos Maceira pasa lehen baina orain ez da geri helbugatik, postua Oskar Pina eta Francisco José Plak kendu egin diote. Maceira horrendik ez da azaldu ez dakigu matxuraren bateo zer gertatu zaion. Oraintxe dirudi azaltzen dela azkeneko ibilbidearen azkeneko metroetatik bitartean Adolfo Martínez lider izan dena 30 artean. Dira pasan 30 bigarren postuan Adolfo Martínez eta oraintxe helbugatik Master 50 Adolfo Jose Carlos Maceira, bigarren postuan, itzuli kaskarra Maceira egin duena,
Aurreneko hiru postuetan zegoen txirrindularia. Ikusten ibilbidearen gogortasuna. Goizeko freskura honekin gogorago egiten ari dena. Ibilbidea lokazioa dagoenik gaurkoetan egonen, guraldiak errespetatu egingo duela momentu zentzat eta bitartean hortxe pasaira Jose Maria Martín, Vicente Matxi eta Jose Antonio Mazaira aldateko txirrindulari elkarteko ziklista. Beraz, lasterketa buruan Israel Castañeda aldaketarik gabe lehenengo itzulitik buru hartuta 8 segunduko aldea ateratzen dio Castor Gonzálezi. Abioie Master Berroien artean buruan dira. 30 eta berriz lehendabiziko 30 hirugarren postuan pasada Oskar Pina. Gerapen 30 bosgarren postuan Adolfo Martínez. Adolfo Martínez izan zen Astiasun garaie. Beraz, lider elastikoa berak eraman beharko luke eta jarritzen badu eltzera ere eramango du Euskadi Basque Country lehenengo edizioetako lidertza. Master 30 lider doan Oskar Pina. Kantenbera taldeko txirrindularia atzo 17. salkatu zen Elorrion. Espainiko kopako 7. proba lehiatu zen. Eta gaurkoan lehizta partaidetza pixka txikiagoa izan. Guztia 19 izan dira irten direnak master kategoria honetan. Eta emeretzean jarretu zuten laizketan. Israel Castañeda ere Montamaiz Miguelos taldekoa bezala lehen gabezio itzulian buruan egiten da eta buruari mantentzen dio. Horren txunde batetik bezala mugatik igarotzen bi itzuli faltan Andoni Gartzia, Master 50 lidera. Bi itzuli Andoninentzat postuan fikatuta lasterketan bakar-bakarrik zaldenik ezatzenik ez dakarillo Andoni. Baina ez dabra aderiori mailotorik ez dute diotik entzat. Esan bezala atzo Elorrion Master 50 kategorian Israel Castañeda 11. sailkatu zen. Jarraian 13. postuan Castor González. Ikusean biak antzeko maila daukatela eta gaurkoan ere gorreko ibilbide honetan ageri da biak lehen kabizeko bi postuetan dira lasterketa buruan biak. Orain 18. postuan Iban Pina helmugatik igatuko den bitartean. Hementxe 19. salkatua Juan Luis Silmarro. Gara 19 txirrindulariak igaro dira helmugatik. Esan bezala 6 minutu eta erdi. Castor González eta Israel Castañeda 10 segundu gehiago aldea atera diote Oskar Pinari.
Eta lehen gabiziko postan minutu baten barruan igaro dira. Eta hementxe, azkeneko itzulia, última vuelta, Baragabeza eta Bera, biak elkarrekin, Castor González ekantzetik aurrerako lasterketa egiten, 6 segundu gerturatu dizkio, 6 segundu jartzen dizkio, Castor González Asturiarrak, Israel Castañedari biak elkarrekin pasa dira, 2 segunduko aldia bien artean besterik ez, azkeneko itzulian, jokatuko dute lasterketa, eta da, guztia kapatu dio, Castor González eta aurrera ikatzen, horrentxe Castor González lasterketa buruan, lidera pasada, lasterketa burura, Israel Castañeda kapatuz eta ies egin nahian, hortxe doa Asturiaka, errepidean, oso postu hona lortu ditu, ikustena fondu gehiago daukala, horrentxe, Oscar Pina eta Francisco José Pla biak, euren kategorian lidertza Master 30 Oscar Pina, 50 artean, Honda taldeko Francisco José Pla, eta esan bezala, azkeneko itzulian pasa diren unean lasterketa buruan aldaketa egon da, 8 segunduko aldea lasterketa osantzean, baina mugatik igarotzen, 8 segundoien jandizkio, Castor González asteasun garaile izan zen, hemen bai, taldeko txirindularia, Israel Castañedari, eta agapatu bezen pronto ez du itxarron, lehen biziko aldapan aprobetxatu du, lehenengo postu hori hartu eta ies egiteko. Adolfo Martínez ere, Master 30 liderra pasada helmugatik, eta oraintxe azkeneko itzulia, 50koen artean, podiuna betetzen duen. Y al final hay... Jose Maceirari, azkeneko itzulia falta zaio, sobreiten txirrindulari hau baina, ikusi da, ibilbidearen gogortasuna. Hola, guapas. ¿Qué? ¿Qué frío? Aquí, un poco. No. ¿Dónde es? ¿Ocha? Ah, poca, poca. Vale, pegué a más, está aquí, va. Vale, más chula, por favor. La hueá Hortxe ikusi dugu, ibilbide ia erdia egin dutenean, ez dagoela aldaketarik, esan bezala Castor González postuak egin dio Israel Castañedari, lehenengo postua mantendu du, segundu batzuk ateratzen dizkio baina jarraitzaileari eta horrekin lidertza ez bakarrik, egoneko 40. Zigorrosaren eguneko lehenengo garaipena ere berak eraman dezake. Horrentxe, Santiago Prat, amarkarranen postuan helmugatik, azkeneko itzulia, Santiago Lentzat, última vuelta. Ja da, 3 minutu eta erdi, lasterketa burua pasadela, 3 minututan helmugan izango dira ja da. Esan bezala, Castor González, Israel Castañedari lasterketa burua gendu dio, biak Master 50 kategorikoak. Hogeita marretan lidertzan eta lasterketan 3. postuan Oscar Pina igaro da. 30 segunduko aldea, bigarren zelkatuari 30 egon artean Adolfo Martínez liderlari, Jasbaiza taldeko txirrindularia. Eta Master 30 egon artean, orain dela segundu gutxi, helmugatik pasada 11. postuan Ángel López. Beste trompetxo bat ikusi bitartean nola pasatzen, Jorge Constantino taldetxo hori izten. Hamala dira, helmugatik igaro diren txirrindulariak, eta 4 minutu pasatko, lasterketa burua, hemenik igaro dela, beraz, ez da falta lehen abitzeko lasterketa burutzeko. Bosteun da zazpi donzalarekin Javier Soriano. Hore, Master 30 kategoriko txirrindularia
Bizbaiz Kanulen taldekoa. Eta handiak dira aldeak. Se me han congelado. Esan bezala, biertzan hementxe lasterketa burua, ez barkatu, Andoni Gartzia Master 50-koen artean lidera, azkeneko itzulia Andoniren dago. Bia daukagu lasterketa buruak ere maio termina dauka Euskadi Pass Country Challenge-otako maiota eta orain bera da, txalo beroa, irabazleari. Txalo beroa, nola esate egiten zuen eskua gora NMN Baiztaldeko lidera berak irabazi du. Eta horrentxe, Castor González! Castor Gonzálezek irabazi zuen. Aurrekoan asteaziko laster eta horrentxe bigarren postuan Israel Castañeda, segundo puesto para Israel Castañeda, más de 40 kategorian biak. Eta atzetik aurrerako lasterketa egin du Castor Gonzálezek, ikusi da gainera denbora karga egin du azkeneko itzuli honetan, 6 minutu eta 26 segunduko denbora. Eta horrentxe Master 30 kategorian Oskar Pina beharko luke azkeneko metroak egiten. Jose Antonio Pina izan da Master 60 kategoriko txirrindularia helmugatik igaro dena, berak eramango du ere Euskadi Pass Country Challenge Master 60 kategorian. Eta bian bitartean bai, Francisco Jose Pla izan da atzetik aurrera egin duen txirrindularia Master 56 aldiz Espainiko txapeluna, hirugarren postuan Master 58an txapeluna gaur hemen igorren. Eta Oskar Pina Master 90 kategorian garaia ere laugarren postuan saltatu da. Horrentxe helbugaratzen Adolfo Martínez bosgarren postuan. Adolfo Martínezek ere lidertza eramango du Euskadi Pass Country lehenengo edizioko lidertza, Austriasun irabazi eta gero gaurkoan igarren bigarren postua lortu du Master 90 kategorian. Hortaz baditugu jada Euskadi Pass Country lehenengo edizioetako 3 txapeldun helmugan, Master 60 kategorian Jose Antonio Pina, Master 50 Castor González eta Master 90 Adolfo Martínez. Sí, los de siempre. Porque hay Hementxe helmugaratzen ikusten dugu Jose Mateira, Master 50 kategorian bera izango da podiuma beteko duen txirrindularia, 6. postuan. Esan bezala, Master 50 falta bidera helmugaratzeko. Oso komplikatua dago Andoni Gartziari liderkoa kentzea, baina helmugatik igaro batetik ezingo da esan Challenge hau irabazi duenik. Gero lasterketa kadete mutiletan neskana izango da goizeko 11etan. Beraz, 20 minutu barru urreko proba
garentzako oraintxe, helmugaratzaren Jose Antonio Mazaira atateko txirrindulari elkarteko ziklista Master 50 artean berak osatuko du podiuma gaurko igorreko 50. edizio honetan. Podiumak osatuta duzkagu Master 50 kategorian Castro González, Israel Castañeda eta Jose Maceira. 50 artean Francisco José Pla, Jose María Martín eta Jose Antonio Mazaira izan dira hiru lehenengo salkatuak eta Master 50etan hirugarren salkatuaren zain gaude mugan. Lehenengo biak Oscar Pina eta Adolfo Martínez izan dira. Lasterketa osoan hirugarren postuan Ángel López izan dugu. Eta hori da, Ángel López oraintxe helduan hirugarren postuan Master 50 kategorian. Beraz, badauzkagu podium guztia jada beteta. Edizio honetan 60koen artean Jose Antonio Pina izan da txapelduna. Euskadi Basque Country Challengea ere berak eramango du soina. Lasterketa bukatzen, taldetxoa, dirugote bat, esprinean jokatzen. Euren lasterketa, 12. postua jokoan. Eta hortxe gabe dira, Jorge Constantino, taldetxo hori bukatzen. Luis Aldera, orain helmuan, 14. postua. Amabostaren postuan Javier Soriano helmugan zertzen. Eta lau txapeldulari falta dira oraindik zirkuituan lasterketa bukatzeko. Bezala, meretzi izan dira parte hartzaileak Master kategorian. Horien artean 60 urtetik gorako txirrindulari bat. Sea la última vez que no me la limpies. Helmugaratzen, Andoni Gartzia, Master 50etan, lidera. Lider elastikoarekin bera jantziko du. Euskadi Basque Country lehendabiziko edizionetan. Maiotori borrokatu egin du, proba guztietan parte hartzen. Ametzagan, bera izan zen garaia, Jesus Lanz eta Jose Miguel Calata Jupen aurretik.
Asteazunene berak irabazten master berrogeita hamarren lasterketa. Hortzabezko proba irabazteri lortu. Baina elastiko hori ez zion kenduko. Hemen da zubidea bat eta gero beste bidekiko parte hartu du. Hamasei txirrindulari helmugan eta hiru txirrindulariek ez dute proba bukatu. Jada bukaren montzaile honekin master berrogeita eta hirurogeikoen lasterketari eta esan bezala 12 minutu batzuetan osatu zaioa zera kadete mutil eta nesken lasterketa 10 jokatu da.